pozgarria ikustea egin dugun bideak eaman gehitula nahi genuen helburura, ez? Fundazioa berritua, erakondeen artean elkarlanea eginez, baina museoa martxan ipintzea. Balentziagaren figurak ja ate ikaragarri irikitzen ditula munduan zehar. Behin baino gehiagotan komentatu izan dut hemengo enpresak, bai makina herramientakoak edo bai ikerketakoak, nazioartean daukatela oso toki ona, oso izen ona. Eta Balentziagak ere horrelaxe dauka. Nazioarteko gizon bat da, bere lana guztiak miresten dute, eta horre bai Getarirako, bai Gipuzkoarako, Euskal Herri osorako oso garrantzitsua da. Guk ere hori nahi degulako, ez? Arlo desberdinetan gure nortasunarekin, eta hori azpimarratu nahi nuke, gure nortasunarekin munduari zabalik egotea. Erabaki hartzerakoan eta elkarren arteko lan ildoak markatzerakoan Balentziagaren figura, bere lana, bere izateko era, beak zitun baloreak gizarteratzea horrek bultzatu gaitu. Sinisten degulako badagoela zerikazia, ez bakarrikan jostun bezala edo sortzaile bezala egin zitunak eta paregabeak dira, baina baita ere beak egiteko zuen modua, jendearekin harremanak izateko zuen modua. Euskaldunak esaten da gerala hitzeko pertsonak, baina ekintzekoak ere, eta Balentziaga ere horrelakoa zen. Balentziaga pentsatze aukera izan zituen munduan hainbat firin-faranen ibiltzeko, aldiz bea izan zen oso persona serioa, bere lanean ausarta, eta hitz emandakoa betetzen zuen horietakoan. Ikusten dut Euskaldunen baloreak beregan ere oso ondo reflejatuta ikusten ditugula. Lau erakunde desberdin geha, udala Jaurlaritza Madrileko estatua eta gu, eta egia esan zenbait momentutan egon baldin badia ere gure goraberak, behin erabaki hartu gendunen elkarrekin bidea egin behar genuela, hortikan aurrera lana erraz egin dugu, zentzu horretan, gero horrelako obra handi bate ditun arazoai aurre egin behar zaio, baina elkarren arteko sintonia oso ona izan da.
Bilduma zabalagoa da eta gainera gaur emango nuken zifra seguru bihar ez dala berdina, zeatik dagoeneko ja jende askoari da deika, esanaz beraiek ere bere piezak hemen utzi nahi dituztela. Ja seriotasun bat ikusten dute, realidade bat dala ikusten dute, eta orain arte espektatiban egon baldima dira ere, ziur gaude hemendikan aurrea askoz pieza gehiago etorreko zaizkigula. Horregatikan seriotasuna, zuhurtasuna, baino aldi berean ere irikitasuna adierazi nahi dugu, pieza horiedanak, ahalik eta gehienak etor ditezen.